Haupa egun ondan hoi, hemen gauz Urdaibain, Laidako hondartzan, eta gaur, stand-up paddle surfaren demostrazio eta nondik norakoak ikusiko doguz. Animoa! Papa, he left home today and said he ain't coming back again. Said he ain't gonna be nobody's second best just cause mama's got a special kind of friend. Well, Papa, he left home today and said he ain't coming back no more. Bueno, Basup da laburpen bat, eta da stand-up paddle. Eta stand-up paddle, izenak esaten da moduen ingelesez, da tabla baten gainean zutuni joatea, arraun baten laguntzarekin. Stand-up paddlea hori da. Tabla baten gainean, zutunik eta arraun baten laguntzarekin, ur gainetik irristatzeko metodo bat, nabigatzeko metodo bat da. Paddleekin pasio bat emun zeinke, eta ikusi arrainek, hatxak, ikusinik urrunera, olatuen ez datosan, beste ikuspegi bat emoten dago. Eta gero, orekaren kontu honek, badekolako atrakzio bat. Horre taula ganean joatiek, zu oreka mantentzen, ur gainetik, emoten da ur gainetik oinezin zoizela, beste sentsazio batzu die. Probatzen dauen guztiak geratzen da. Materiala dago osatuta bi zatitaz, dago batetik arrauna daukagu eta gero daukagu bestetik taula. Eta taula da surfeko longboard estiloko taula bat, baina oraindik dimentsio handiagoekin. Zabalera gehiago, luzera gehiago eta lodiera, batez ere lodiera gehiago. Lodiera eta zabalera dira garrantzitsuak. Volumena aukitzeko, gustutik goazela, taula ez ondoratzeko. Bueno, Basupa praktikatzeko azkenean behar dena da taula bat eta arrauna. Arraunak eta taulak gaur egun era askotakoa daude, material askotakoek, eta gero suparen barruen bai dauz modalidade desberdinek. Basupa heldu zenean olatutan heldu zen, ez da olatutan surfeatzeko, baina balio dau zeharkaldiak eiteko, balio dau downwind esaten jakon beste modalidade bat eiteko, eta hori da, haiziaren eta olatuen alde, arraun eikie itxaso zabalien. Hori adibidez Kanarietan eta modalidade horrek indarra asko deko. Eta orduen hemen dekoguna da, taula bat, surfeko taula baino dimensio handizago deko zena, bai luzeran, bai zabaleran eta bai lodieran. Azkenean persona baten pisua mantendu behar dau, zutik goazela, eta arraunarekin gainean ipinita, arraun eikie izango litzeke. Behar dana, hau da. Materiala aukitza eta gogo pixka bat. Eta gero, jakin behar dira, ezagutu behar dira, meteorologia pixka bat jakin behar da. Konbeni da, haize gutxi dagoenean ibiltzea beti, zeren gustutik goaz eta gure gorputzak egiten du belarena. Eta haize indartsuko egunetan, agian eraman gaitzake itxaso aurrera edo guk nahi ez dugun tokira. Eta gero baita olatuetan, uretan dauden arauak. Olatua prioridadea edo preferentzia nor duen, errespetatu egin behar da baita, zeren traste hauek oso handiak dira, arriskutsuak dira, buruan jotzen badigu, baten batei jotzen badiogu baita kontu izan behar dugu. Eta olatuak ere errez hartzen direnez, errespetatu behar ditugu, hor dauden surflariak, agian lan gehiago egin behar dutela olatua hartzeko, eta pixkat errespetatu guztiok olatuak hartzeko aukerak izateko. Jenteak pentsatzen dauena, baina zailagoa da teknika bat lortzea. Baina zutunik mantentzea eta arraun egitea eta ur gainetik irristatzea, supe oin ordu erdizen, seguru nau, lortuko zeunkela. Bai. Haupa egunon, hemen gauz gaur
Legutitxeko pantanuen eta lehenenguen laidatik kostaldetik gaur barnekaldera etorri gara supa beste inguru batzuetan disfrutatzeko. Gaur 3 lagun pinguinupein etorri gara eta bueno, paraje polit hau ezagutzeko goguaz. Halo! Bai, bueno, nire lehenengo aldia izen da. Da, bueno, hasieran apur bat kostau jate ez da, ekilibrioa eta hola, baina, bueno, gero ja behin ganan jarrita, nahiko erresa da. Gainera hemen pantanoa, ez dakit olako leku baten olako biztakin eta oso gustora, asko gustau jate. Bastante erresa da. Hasieran igual, hasierako 5 minututan edo ekilibrioa mantentzeko igual apur bat zaila da, baina gero trukoa hartzen da nahiko erraz. Da igual haizean kontra nabigatzea nekagarria izan alde batzutan olatua datozelako eta hola, baina bestela nahiko ondo. Stand-up padelan sortea da, ez tekozula astetan hondartza bat behar. Azkenean inaldozu supa erabili aldozu, Urdaibaiko errekan, Bilboko errekan, laku batean, hondartzetan, eta hori da dekonbentaja. Orduen, hondartzetara mugatzea pena bada. Pena bada, ze leku asko ezagutu leikez padelakin eta horre dekon potentziala itzela da. Kristalak estali Eko gaituan agonezkeo autobusarekin Ekuraldiaren berri irratian Tazetio aldu horre Bai, sensazioa bai, ez dakit urganean zauz, zutunik pantano erdian urganeko sensazioa bai asko ez dakit asko guztaiate bai. Apur bat ekilibrioarekin daulan momenturen baten, baina, bueno. Ignorada tokidan, oitzule oroimena Araia laranja kolore beltza Bai, hori nahiko lasaigarria da, eta gainera aldu alzara bestelako modu baten heldu ezin zaren lekuetara edo. Bai, perspektiba ezberdina da, itxasotik ikuste dituzu argolak eta mendiak eta bai oso polita. Hombre, adrenalina topau inleike be bai. Gurutzean gaur supak modalidade asko dekoz, bere baitan ez da. Bat itzen leike navegatzer, trabesiak, zeharkaldiak eitie. Kasu horretan, gaurko moduko egun baten, adrenalinarik askorik ez. Bada lasaigarritxe, oso relajanti da, lagunekin junezkero oso arratzalde politxe pasau zeinke. Yo como tengo experiencia de remo, porque he remado y la verdad es que me ha gustado la sensación de estar de pie en el agua. Eso a mí me ha chocado bastante y me ha gustado mucho. Gauez etxaldera bakarrik zurekin Erdoila seinaletan lo Surfarekin konparatuz ez teko zer ikusirik, gaur egun ziotzut esan kopuru bat. Oin dela 3 urte egongo ziren Euskal Herri guztian 10 persona igual, Zarautzen, Mundakan pare bat, Sopelana inguruan, baina honi gero eta gehiago ikusten die. Pasan urtien ja ikusten ziren batzuk eta gaur egun aurtengo udan ikusten die batzuk. Kostalde, hondartza guztietan ja izen leike bat ero bi egoti eta hondartza beste askotan ja gehiago, ja ikusten die gehiago. Zeko zalantzarik jente asko animauko dala. Hau adibidez Kalifornian zein Australian modalidade honek, suparen modalidade honek, itzelien jente asko dau, praktikante asko dauz. Euskal Herrisen ondino? Ez, baina urtez urte ikusten da, gehitzen doiela praktikantien kopurue, baina hori gauzak astiloen bidie eta gauzak ondoen bidie. Horretarako, badauz etika arau batzuk, eta apur bat errespetue, itxasuen, errespetu olatuetan, hor badauz gauza batzuk neurtzen eta apur bat edukazio hezkuntza baten lana enbida horren inguruan.